Hortzak garbiten diartu abaituak emaztea, bai novelan sartu zioenean. Egun batzuk dira konpartitzen dutela, Pilarrek berean konponketak egitea erabaki zuenetik. Eraberritu eta gelatik sarrera zuzena irekitzea erabaki du. Agitz soluzio zuhurra erosotasunari dagokionez, baina gela desberdinetan lo egitekoa ez dela aldi baterako konponbidea izango adierazten duena. Abaitua ez da sartzen Pilar baibuelan dagoela, atea zabal egonik ere. Ura bai, sartu izan da, atea ezoki izteko arreta hartzen ez badu behintzat. Ez dakit portaera hori nola hartu eta zernai gizak kontu bat egirikoa da behintzat. Pilar ez da gorputzak ahalke. Banaduta lo egiteak ez dirudi eraginik duenik bere aurrean ibiltzeko era. Abaituak ordea egunean baino egunean urrunago eta horrotzago ikusten du. Eta erabeda egin batean haren intimitatean sartzen. Ez daki zenbat denbora daramaten gela desberdinetan lo egiten, hilabete 2 gutxienez. Azkeneko liskarren ondoren gauzatu zen egoera berria, eta abaitua berea izen horretara iristeko bidea zabaldu zuena. Hobe banatan lo egingo bagenu. Esan zion har irratia piztuta lo hartzeko mania aurpegiratu zion gau hartan, eta 2 edo 3 krema poto iratxargailua bata eta oemanai gainean zeukan liburu hartu eta ondoko gela egin zuen hanka. Eragotzen ahal zuen atetik, kremak, iratxargailua eta gainerakoak 2 besoek bularren kontra eusten zituela. Hain ere berezi hartan ohartatzari zuenean. Oe bana hartuz urretzen ari zirela esan baitzuen. Urrunduta banatzen ari gara, esan baitzuen.